Lehiaketa honetan gehien bat baloratzen dena zaporea da, baita aurkezpena, testurak eta pintxoaren originaltasuna. Kontuan hartu behar dugu, Euskal Herrian gaudela eta euskara zerbitzuak antolatzen duela txapelketa, eta orduan euskararen presentzia ere nabarmentzekoa izan behar dago. Azkenean erabili ditugu hemengo Euskal Herrian sukaldean erabiltzen dire osagaiak, ez? Eta orduan ja nahastu dugu pizkatxo bat izena dela tradizioa, betiko tradizioa, txarriboda egiten zen antxinean eta gure osagaiekin. Hori dela, orain dela gutxi proiektu berri bat hasi dugu, gure sukaldariarekin, Cesar, artista bat dela, pintxoen munduan. Gonbidatzen dugula jende guztiari etortzea garetara, probatzea gure pintxo berriak. Alde batetik baloratzen dugu pintxoa eta bestetik barraren itxura. Eta gero pintxoen aniztasuna eta ezberdintasuna egotea hor pentsatzen zein nahi duzun hartu. Ni beste saio batzuetan ere egon naiz epaimaile bezala eta urtez urte gorantza doa, oso maila polita eta gaur lehenengo egune bada ere nahiko pintxo interesgarriak ikusi ditugu eta espero dugu gainera hurrengo egunetan oraindik ere aukera onak ikustea. Agortara etorri beharko dira jende guztia Bilbotik gutxienez. Pintxo hau denon artean erabaki dugu.